Lantalde hau tokiko herrigintzarena da eta pixkat gabiltzana aztertzen kasu honetan da komunitate lokaletatik, eskala lokaletik, herri, auzo, eskualde eskalatik ze ekarpen egin dezakegun herrigintzan. Zer nolako herrigintza eskatzen duen eskala lokal horrek eta nola herrigintza hori hibridatzen den edo topatzen den udalgintzarekin. Uste dugu kategoria politiko bat eman behar diogula tokiko herrigintza honi, aukera badela kolektibotasuna eraikitzeko eta datorren uholde neoliberalari erresistentzia fronte bat eraikitzea dela, eta zehazki aztertzen ari gara baita ere egitura hibridoen artikulazioa. Mai inguruan, intersekzionalitateen mai inguruan aztertu dira, pixkat maila teorikoago baten, eta kasu honetan ja praktikan ze aukera real dauzkagun feminismoa euskaltzaletasunarekin hibridatzeko, ekologismoa feminismoarekin, baina praktika realetan ze aukera ireki daitezken datozen garaietan. Eta ja, bigarren maila baten, udalgintza eta herrigintzaren arteko artikulazio hortaz, eta nola gai garen botere hartu, maila lokalean, botere hartu eta botere hori eraldatzeko demokratizazio prozesu lokalen zerbitzura.